Sigma. Artikulu hau Sigma josteko makinari buruzkoa da. Beste esanahi batzuetarako ikus Sigma. Hainbat gauza izan daiteke Sigma. Hainbat gauza da. Lehena, nabarmenena eta ezinbestean aipatu beharrekoa, guztiaren jatorria izanik, Sigma da alfabeto grekoaren 18. letra. Sigma letraren bitartez adierazten da, besteak beste, batukarien ikurra. Sigma deitzen zaio estelodiaren zati bati, baita funtzio aritmetiko bati ere, zatiketekin lotua eta edapen bat ere baduena. Estatistikan, industria prozesuetan, fisikan, kimikan, elektrizitatean, argazkilaritzan, materialen mekanikan eta baita fikzioan ere erabili izan da Sigma gauzak izendatzeko. Sigma bestalde, Estarta y Ezenarro makina erremintako enpresa elgoibartarraren produktu izarra izan zen luzaroan. 1950ko hamarraldian, beren ekoizpenaren erpinean, urteko 52.000 ale ekoiztera iritsi ziren. 50 herrialdetara esportatzen zituzten, eta 100 langile zituzten kontratupean. Gaur egun, horren guztiaren arrastoak agerikoak dira Elgoibarren. Sigma deitzen da, maltzagatik etorrita, kanposantua pasata, industria poligonoaren parean dagoen etxe bizitza merkeen auzoa. Sigma deitzen da han parean dagoen jatetxea. Sigman antolatu izan dira urte luzetan txiki eguneko herri bazkariak. Sigman uzten dugu kotxea bikotekideak eta biok Gabonetan nire gurasoenera bisitan joaten garenean. Nik ez dakidalako, eta egiaz ez dudalako inoiz jakin, non aparkatu daitekeen Elgoibarren erraz eta doainik Bizkaitik etorrita. Gipuzkoatik gatozenean, guas diskoteka zegoen lekuan uzten dugu. Eta asko jota 10 minutu besterik ez direlako hasi nintzen etxeraino. Hala eta guztiz ere, aitak aldiro esaten dit. Jesus, urrintxo joen zarie! Distantzia erlatiboa da. Uxue Alberdiren denda ostekoak liburuko narratzaileek, Marijo eta Izaskun Estibaritz Aizpek, Alfa eta Sigma josteko makina bana erosi zuten libertatea praktikatu eta pitxintxu denda zabaltzea erabaki zutenean 1980ko hamarkadan. Ez omen zitzaizkien inoiz matxuratu. Makina haiekin brodatu zituzten txapelak eta ikurrinak, josi zituzten 11 mozorro. Makina haiek izan zituzten bizibide 40 urtez. Erretiroa hartu zutenean, herriko beste gazte batek hartu zien dendaren lekukoa. Sigma enpresak berriz, arrasto eta toponimo bihurtu aurretik, herriaren martxa markatzen zuen. Estibariztarren ahotik, langileak eguerdiko 12etan irteten ziren. Sigmako sirena entzuten zen. 1985ean mututu zen, lantegia itxi baino 10 urte lehenago. 1500 behargin zituen Sigmak, saldoka ateratzen ziren. 9 baso erdi hartzen bazituzten, 9 edaten zituzten denek. Haietakoren bat berandutzen bazen, barran uzten zizkioten txikitoak zain. Lagunen gana iristerako taberna guztietatik egin behar zuen erronda, bakarrik, poteak banan-banan edanez. Betiko ibilbidea egingo zuen txikitoen atzetik lagunen gana iritsi arte. 3 minutu egiten zituzten taberna bakoitzean. Alfa fabrikari buruz ere esaten da hori. Hango sirena zela Eibarko erloju nagusia. Gure abuelo gaztelarraren bizi erritmoa finkatzen zuen adibidez, han inguruko beste dozenaka langilerena bezala. Alfaren eta Sigmaren arteko lotura ez da ausazkoa jatorri grekoaz gaindi. 1914an sortu arren, Gerra Zibilaren ostean baizik ez ziren hasi Estarta y Ezenarro sozietatekoak josteko makinak ekoizten. Gerra garaian izan ere, Alfa kooperatiba estu hartu zuten nazionalek, Eibar eta Alfa sozialismoaren eta errepublikanismoaren simbolotzat hartuta.
Gerra ostean hasi zen alboko herrian Sigmaren bide arrakastatsua. Amodioan eta gudan badakizue denak balio omen du. Eta loraldiaren ostean zer? 70 eta 80ko hamarraldietan krisia. 80koan itxiera. Zaldia eta iesa kaleetan. Mondragon kooperatiban sartu zen Estartai Ezenarro, sektoreko beste hainbat sozietate bezala, eta 2007tik aurrera Danobat taldearen parte da. Sigma izeneko josteko makinak Informako SAL enpresa katalanak merkaturatzen ditu gaur egun. Wikipediaren arabera, josteko makinen beheraldian eragina izan zuen 1980ko krisi ekonomikoaz gainera, beste inork eta beste nonbait ekoitzitako arropa merkearen gorakadak. 21. mendearen lehen laurdenak krisi betean harrapatu gaituen honetan, fast fashionaren joskurak eta genozidioekin dituen loturak inoiz baino agerikoagoak diren honetan, eta Instagrameko riletan beren jantzi propioak josten agertzen den jende gaztearen kopurua aintzat hartuta, akaso Sigmen triki-traka ez da betirako isildu. Errepide nagusitik Elgoibarrera sartzeko kurban josteko makina baten eskala handiko eskultura bat dago. Azkena igaro nintzenean, aldamioak zituen inguruan. Simboloa berritzeko lanetan ari dira. Entzun duzun hau Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Sigma A josteko makina eta Sigma zein beste marka batzuetako josteko makinak Elgoibarko makina erremintaren museoan ikus ditzakezu. Atal honen gidoia Danele Sarriugarterena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.